Irakaslea proposatu ziguten dokumentu bat edo bideo bat egitea gura burua aurkezten eta ze departamentu desberdinetan ikusten genuen gure burua ondo moldatzen eta ondo lan egiten. Proposamen horrekin erabaki zuten ikasle bakoitzak ze departamentutan egongo zen. Eta pizka bat daun lanak inoiz ez duzu egin, orduan nondik hasten naiz, nola dakit ondo dagoela, ordez daukagu protokolo eta segurtasun departamentua, diseinu eta komunikazio departamentua, giza baliabide eta programazio departamentua, logistika, administrazioa. Erronka handiena uste dut presioaren aurka lan egitea izan da. Azkenean data hasieratik geneukan, otsailak 6 eta 7, eta denbora joan aurrera lan gehiago izan dugu eta data hori ezin da mugitu. Herritik herriarentzako sortutako jaialdia bai izan ez gure jaialdia, bere tokia izan du bertoko musikariek. Orduen tokiko musika lehiaketa sortu da. Bertatik urten diren bi irabazlek jaialdian ikusiko dugu eszenatokian. Protokolo eta segurtasun departamentua egin dugu kontingentzia plana, emergentzia protokoloa bolontresei bidaltzeko haiek jakiteko nola aktuatu emergentzi gertatzen den bakoitzean. Diseinu sailean egin dut lan, triptikoak, akreditazioak, rilak eta kartelak itxatzi dauzanak Durangoko azokan, herritik eta hainbat tokietan. Azkenean gaude 2 urteetan zehar teoria ematen eta hori, baina gehien ikasten duzu praktikan jartzen. Lehenengo mailatik ikusten badut ere, bigarren mailakoak aratzen dutelako, lehenengo mailan berarekin kontaktuan daude, nolabaiteko eskuartza dekie jaialdian, eta nik uste dira bigarren mailan gogotsu hasten direla. Egia da oinarri teoriko bat esarri behar dela hasiera batean, baina apurka-apurka teoritik praktikara pasatzerakoan euren motivazioa gorantza doa. Ikusi gure jaialdiaren webgune eta Instagram kontuan.